Eusko ikaskuntza, jakitez. Jokin Muñoz eta Antzararen bidea. Udazkenean atera zen liburua da, baina bidea egiten ari da, Antzararen bidea. Kritikaren saria eman berri diote, narratiban iaz ateratako lanik onena bera delakoan. Horixe dugu gaia, une honetan, kulturarloan, hemen Euskal Herria irratian. Kulturgintzaren zabalkundia eginez, Eusko ikaskuntzarekin batera, kulturgintza sakonduz eta zabalduz. Antzararen bidea novelak zer kontatzen duen, zerbait esaten hasita, bi historia dira, bi garaietan, bi tokitan gertatzen direnak. Baina aldi berean bat direnak edo gutxienik korda berean lokarri direnak. Errepublikaren amaiera edota gerraren hasiera edo gaur egungoa, nahiago bada zehatzago oraintxe 5 urtekoa. Nafarroako herribera, Bardea ertzeko herriren bat, eta beste jokaleku aldiz Donostia da. Toki eta garai desberdinak bai, baina loturak badira, gertaeretan eta personaietan. Gertaerak hilketa politikoak baitira. Eta hilketa horiek personengan utzitako aztarnak, gizon batengan, ama batengan, bi persona horiek topo egiten dute, bizimoduen joan da etorriak eraman ditu topo egitera elkartzera. Zerk lotzen ditu sakonian dagoen gaia, bada besteak beste indarkeria, besteak beste indarkeriaren arrastuak, eta konpartitzen dutena behar bada horixe errudun izatia, kulpabilidadea, gogoeta. Novela aberatsa da, historiaren gainetik edo nahi bada azpitik hor dagoena, asko baita sakonekoa. Elementu estalistikoak ere, zainduak, aukeratuak, hemen bat taipatu nahi dugu eta elkarrizketa Jokin Muñozekin hortik hasi nahi dugu. Batetik ispiluen jokua eta autorea berak esaten duna, eta gero nola eratzen den historia, orain hemengo, gero hango, atala adabaki gero puzle moduan osatzen. Baina narrazioari halako poesitasun bat ematen dion elementu bat bada oso nabaria, itsasoa, presentzia handia duen elementua, egiazko itsasoa alde batetik, Donostitik, Ulia mendiaren magaletik ikus ditekena urezko itsasoa, bestea berriz alegoriazkoa, nahi bada alegiazkoa, Nafarroko Bardean izan diteken moduko itsasoa, Lehorra. Hortik abiatuko gara, Jokin Muñoz. Itsasoa ezagutzen ez duten lehorraldeko personak, garai hartan nahiko salduta zegoena, ezta? Hau da, itsasoa ikusi gabekoak. Eta itsasoa kasu honetan novelan, herriberaldeko personajeen kasuan, itsasoak hartzen du utopiaren irudia, ezta? Desioaren irudia. Goazen itsasoa ikustera, itsasoa ez dugu ezagutzen eta utopiaren atzetik dabiltzan hoien desio bezala edo agertzen da itsasoa. Dana ez da gratuitoa novela batean, ez? Bai eszenarioak, bai personajeak, bai aukeratzen diren, bai nola esan, atretsua bera ere, horrek danak hartzen du esan nahi bat, eta zuko ondo esan duzun bezala itsasoa kasu honetan portadatik hasi, eta azkeneko eszenaraino, presentzia nabarmena dauka novela honetan. Bardeetan itsasoa nola agertzen den, ez dugu hemen agertuko, hori utziko dugu irakurtzaileak ikus dezala. Gertaerak fikzioa eta novela, esan duzu, herriaren izena ez da egiazkoa,
gertatuak egiazko izan ditzazke, personaje batzu bintzat egiazko antzaundia dute. Demetrio bat, Demetrio, eta esan dezagun hemen Nafarroan, 36ko hartan izan ziren gizon, gaizto hiltzaile haietako baten, egiazko edo bintzat haren personifikazioa da dudik gabe. Literaturaren boterea horixe da, ezta? Literaturak egiten duena ezin dezake egin ez historiak ez kazetagintzak ere. Literaturak badu personajeen baitan, personajeen barrenean sartzeko ahalmen hori. Eta idazleak egiten duena da, kasu honetan nik behin egin duana, hartu historia, hartu personaje historikoak izan zitezkenak, arketipoa horixe du, ezta? Zuk oso ondo definitu duzu. Hartu historiak emandakoa, imaginazioa aplikatu horri, eta imaginazioaren bidez historialariek, kazetariek kontatzen ez dutena, kontatzen saiatzea, ezta? Hori da fikzioaren boterea, hori da literaturaren ahalmenik handiena. Eta kasu honetan hori egin dut, hartu dute personaje baten ikuspuntua, Lisarena, eta Lisaren bidez, bi garaien berri eman dut. Hasieran esan dugun bezala, bai 2003 batetik eta bestetik behar bada jendeak horren ondo ezagutzen ez duena, gerra bezpera, 36a, Herriberan. Gainera nahiko presente dagoen gaia da, lehen esan dut, memoriaren parkea dela eta memoria historikoaren bidorretatik joaz, pues periodikoetan desente agertzen ari dan kontu badugu. Eta gainera soka luze izango dena, hemendik aurrera. Jokin Muñozekin ari gara. Kastejonen ditu Jokin Muñozek sustraiak, ume koskorzela aldiz Donosti aldian hasi zen, orain Etxaurin bizi da, Barainainen ari da lanean, Alaiz ikastetxean irakasle. Jokin Muñozen antzararen bidea novela da, elaberria, fikzioa beraz, baina fikzioak askotan errealitatetik hartu ohi du, edan egiten du, eta aldi beran ere itzuli eman edo errealitatea interpretatu. Hemen memoria historikoa badago, Nafarroa, 36ko gerra hasieran, Herriberako violentzia, baina aldi beran ere eta errealitatea egin batean iragarriz, Muñozen liburuan agertzen den krimenetako bat, zinegotzi sozialista izandako baten aurkako atentadua da. Orain gutxira arte izandako azkena. Arrasaten oren hilabete gertatu zenaren arte azkena zena. Orain Orioko arena zinegotziaren baita kontatzen duena, duela 5 urte gertatua, oraintxe arte azkena zena, orain azken aurrena. Jokin Muñozen lan honetara, halako prebentzio batez hurbilduko denak, halakori baldin badu, gehiegi instruitu nahi izanen ote duen bildurrez, ikusiko du, adoktrinamenduaren etentalditik aparte ibili dela Jokin Muñoz. Literatura konprometitua egiten ote duen galdetu behar beraz. Oso pretentziosoa izango litzateke, literaturaren bidez mundu aldatu nahi izatea, ezta? Baina literaturaren bidez lortzen baldin bada irakurleak mundua bestela ikustea, pues hori lorpen handia litzateke. Idazle handi batek, Borgesek esaten zuen, liburu bat irakurtzen denean zerbait gertatu behar dela irakurlaren baitan, ezta? Eta etzen, zerbait gertatu behar dela esaten zuenean noski etzen tramaz, historiaz ari baizik, eta liburua bukadutakoan irakurleak beste eraman behar duela barruan. Nik ez dute sinisten literatura konprometituan. Uste dut literaturaren funtzioa bete beharra bestelakoa dela. Baina nahita nahi ez, idazle batek gizarte honetan bizi baldin bada, gizarte honetan gertatzen denaren printzak, oihartzunak eta bildu behar ditu bere lanean. Ez zaite noski ez gustatzen sermoiak ematea. Akaso euskal idazleok horixe gaitz hori daukagu, ez da, sermoi sobera ematen ditugula, batez ere blog delakoetan, direlakoetan eta baita ere periodikoetako zutabetan oso sermolari porrokatua gara. Ni nahiago dut sermoiak ematea gustoko duten horiek, sermoiak eman beharrean historio bat sortu dezatela, eta historio horretan personaje interesgarriak sortuaz, eszenario erakargarriak sortuaz,
esan bezala fikzio bat sortu eta fikzio horren bidez bere pensamenduak, bere gogoetak, bere teoriak, bere mundu ikuspegia jakinaraztea, ezta? Iruditzen zait gehiago dela literaturaren funtsa edo zeregina eta ez diskursoak homiliak ematea, ezta? Ez, baina, gutxienik esan dugu, juizio moral bat, ez? Igor, uste dut, Igor da, bai. Igorren trajektoria ezagutzen dugu, eta, ez dakit zirkustantzia, esan dugu, familiarrek edo hezkuntza moduak kondizionatu dezaketa beste, baina etzaiti iruditu dagoenik, zesan dut, personaje horren gaineko aldez aurreko juiziorik. Valorazio moralik edo ez dago. Bestela oso erresa izango litzateke, eta literaturak errealitatea, zenbaitetan errealitatea ulertzen baino, errealitatea berak korapilatu beharko luke, ezta? Hau da, diskurso nagusietatik, ohikoetatik, ezagunetatik haratago joatea. Horrek izan beharko luke idazlearen lana. Eta Arestin esandakoaren aritik, historialaria naizenez, kazetaria naizenez, idazlea izanik, kasu honetan, badute privilegio hori, personajeen baitan, personajeen barrenean sartzeko ahalmen hori. Eta manikeismo, zuk esan dako manikeismo horretan erortzea izango litzateke idazlearen armarik behar bada errexena. Nik uste dut idazlek, irakurleek beste zerbait espero dutela. Eta hain zuzen ere, irakurleak espero baldin badu zerbait, eta gero idazleak uste ezagutzen duen idazle horrek beste zerbait ematen baldin badio, idazleak sorpresarekin jokatzen du, ezta? Eta hori ere edozein novelagilek kontuan hartu beharreko gauza da. Sorpresa, ez ustea, ezta? Betire badao, esan dut, eta amaren kasuan Eli edo Elsaren Lisaren kasuan, jakina, bere ardura, bere kezka, semeari gertatutakoa bera baino gehiago, talatza da, gertatu da, gehiago da, semea izan ote den eginduna, ez da, bestaren ganako, hor, sufrimendu molde horretan ere, hor da behar bada, hor ez da gite, hori da, beste baten pensakera edo minaren bitartez hor agertzen zela. Halako batean Lisa, personaje hori, ama gazte hori bakarrik geratzen da, munduan. Egia esateko ez du harreman handirik eduki semearekin, baina halako batean konturatzen da semea izan daitekela gertaera lazgarri baten errudun edo egile, bai? Eta bere egoera berri horretan bakardade gorrian irakurleak ikusten du Lisarentzat lazgarriena ez dela behar bada bakardadea, baizik eta jakinnaia, ez da ignorantzia kasu honetan. Eta hori da novelaren behar badari nagusia bilaketa bat. Esaten da novela guztiak diela bidai bat, bilaketa bat, eta kasu honetan hori ere bada, ez da. Lisak jakimaritu klabe batzuk, bere egoera ulertzeko, bere semea gehiago ezagutzeko, eta bidaie horretan hasten da beste personaje batekin batera, orain arte aipatu ez duguna, Gigirekin, kontrapuntua, Gigi da novela honi tragikotasuna kentzera datorren personaje bat. Bufoia, bai, beharrezkoa zen. Literatura, batez ere gai hauek, gai triste, lazgarri, violento hauek ukitzen dituen literaturak, umoreare behar du bestela jasan ezin litzateke. Nik ere hartu nuen novela honen prozesua, hartu nuen jolas bat bezala, nik humoraren beharra neukan, ahotsa ezberdinak agertzen dira, narratzaile ez ari naiz. Hemen bizialotik asko hartu nuen hau egiteko, bizia lo liburuaren itzal oihartzun asko ikusten dira. Jokin Muñozekin ari gara Antzararen bidea elaberriaz. Novelak irakurlea harrapatu egin behar dut, hori egiten du, jakin mina elikatu, aurrera eraman zer gertatzen den, zer gertatuko den jakiteko,
Eta hori eginda gero, behin amaitutakoan, buruan oihartzunak uzten dituena, hori da novela ona, edo galderak eginarazten dituena. Esate baterako bat, literaturgileak aurrea hartu ote dileten kazetariei, gertaeren krimen politikoan aritziak dakarren drama, sufrimendua, kulpabilidadea, hori jasotzeko ausardia hartzen dutenien. Tabuak hautsi ote dituen fikzioak kazetaritzak baino lehenago. Jokin Muñoz. Errealitateak berak jan gaitu, ez da? Errealitateak berak bultzatu gaitu. Idazlea beti biltzen da gai bila. Eta idazlearen zeregin literarioaren funtsa edo arrazoia baldin bada irakurlearengan emozioa sortzea, pues oso gertu gaia proposa dauzka. Bai, ni ikusten hasia naiz orain euskal arazoa, eta hau sensazio berria da. Gatazka politikoak edo euskal arazoak hortara eraman nau. Hasian ez ikusten euskal arazo, euskal gatazka bakarrik nire literatur lanetarako bazka bezala, ez da. Ikusten dut hemengo arazoa potentzialidade handikoa dala fikziorako. Eta iritsen ez esatera, zenbaitetan idazle finlandiarra banintz, baita ere ona hurbilduko nintzakela hemengo egoeratik edatera, ez da. Hartu dugu hemengo egoera gure lan literarioetarako, ez dakit, motibo askorengatik, bat izan daiteke esan dizuana, daukan potentzialidade literarioagatik, eta baiteri izan daiteke, ondo esan duzun bezala, agian literatok, kazetariak baino lehentsuago esnatu garelako errealitate horretara, ez da. Nik ez dut ustea ausardia kontua denik edo tabu kontua. Ikusi dugu interesgarria dala, ikusi dugu balio digula, eta gure lana behar bada bakardadean egiten dalako, kazetariak ez bezala, gu biltzen gara gure txoko ilunean, ez? Ordenagailoen aurrean, eta tabu horiek bakardadean erresago askatzen dira jendea zinguratuta baino, ez? Baina, ia esateko horretaz ez du gogo eta haundirik egin, oraindik ere. Gogo eta gehiago memoriaz hitz egiten dugunean urrunekoa eta hurbilekoa. Gertatzen baitira kontraesanak eta paradoxak, batzuko urrunean, aspaldian, gerra garaian gertatuaz goratu nahi, ez ordea berriki eta geure artean orain gertatzen den indarkeriaz, edota alderantziz oraingoa bai baina beste ura ez. Kontraesan eta paradoja hau ez, Jokin Muñoz. Kontradizio ikaragarriak ikusten dira batez ere politikoen artean. 36an hildakoak izan ziren sindikalistak, izan ziren zinegotziak, izan ziren zinegotzioiak, izan zen ezkerreko jendea azken batean. Eta gaur egun oraindik ere segitzen dugu irudiorik ikusten, etak hildakoa, azken hildakoa, zinegotzi sozialista bat izan zen, 36an hildakoak zinegotzi sozialistak izan ziren. Nahi duenak hemen zubiak eraiki ditzake bi gertaeren artean, eta gogoeta pixka bat egin ezkero, lotura horiek, ispilu horiek aize ikus daitezke. Eta zubi horiek ikusteak eraman gaitzake, oraindik ere nik behintzat prentsan irakurri ez ditudan adierazpen eta gogoetara, ez da. Gu behar bada, ni behintzat nire generazioa izango da agian 40 urten jiran gabiltzanok, 36an gertautakoa protagonisten ahotik zuzenean entzun dugunak, ez da. Hau da, gure aitonamonak izan ziren, gure adinarekin, ez da, gure aitonamonak izan ziren garaiura bizi izandakoak, eta esan bezala gu azkena gara, eta gure ondotik datozenak 36an gertatutakoa liburuen bidez jakingo dute. Nik urruntasun hori ikusten dut batez ere generazio berrien artean, ez? Nik nire, adibidez nire ikaslei kontatzen diet 36koa,
gaia agertzen denean eta ikusten dute, guk ze esango dizute, Marrokoseko gerraren kontuak eta entzuten genituen bezala, ez da. Baina, alde baten, beste alde batetik ikusita arrazoi duzu, ez dakit, bada, hori gertatzen da, bakoitzak ikusten duela realitatea eta ikusten duela historia, iragana, nahi duen kristalarekin, ez da. Eta ikusten da kontradizio hori, bai, noski. Batzuk itxi nahi dute 36ko ate hori, eta oraingoa erabate zabalik egin nahi dute, eta beste batzuk ikusten dute oso argi, zenolako izugarrikeriak gertatu ziren 36an, eta izugarrikari horiek berberak gaur egun gertatzen direnean begiak izten dituzte. Hori hala da, bai. Jokin Muñoz, Antzararen bidea, Alberdanian etxeak ateratako liburua, eta kritikaren sariaren irabazlea. Hortaz berez novela, irakurgai estimulantea baldin bada, orain saria lortu izanak are komenigarriagoa egiten du irakurketa. Kulturarloa agindugu hemen Euskal Herri Irratian, Eusko ikaskuntzarekin batera. Eusko ikaskuntzak kulturaren zabalkundea uinetan egiten du, baina baita internet sarian ere. Jo helbide honetara euskosare.org. Eusko ikaskuntza, jakitez.